izanagatik, deialdi honetara, Euskal Herria Bildutik agerraldi honen bidez, Maiorga Ramírez, Nafar parlamentariak eta biok, gazteleraz berak, euskeraz nik, aurkeztu nahi dizueguna da, datorren astean, irailaren seian, Euskal Herria Bilduk Donostiako kutxa espazio, Miramoneko kutxa espazio aretoan, bakurso politikoari hasiera emateko egingo duen batzar berezia. Batzar horretan, 2014-2015 plangintza, badakizue plangintza osatzen hasita gaudela, prozesu parte hartzaile baten bidez, baina osatze horri baina borobiltzea emango diogu batzar ireki horretan, eta bueno, ba, horren ostean ekitaldi bat ere bertan egongo da, irailaren seian. Baina pixkat azaldu nahi dizuegu kurso politiko honetan Euskal Herria Bilduren lan politikoa eremu guztietan, beraz lurralde guztietan eta instituzio txiki zein handietan, zein gure kaleko jarduera politikoan, gure gida izango diren ba, lerro nagusiak edo. Plangintza hori egiterakoan, hildo nagusiak zeren inguruan pivotatuko duten. Orduan, lau ideia nagusi, lau elementu nagusi dira, lau helburu azken finean, ez? Bata eta lehenengoa, Euskal Herria Bilduk noski kurso politikoa abiatuko du, erabakitzeko eskubidea, eztabaida politikoaren erdigunean, jada badagoela, aprobetxatuz. Bestela ere, gure jardunean hori jartzen ari gara erdigune horretan, baina badago. Eskozia eta Kataluniako prozesuek erabakitze eskubidearen inguruko eztabaida izan ere, ez bakarrik hemen eta estatu mailako agendan, nazioarteko agendan da Europako agendan sartu dute, Kataluniako prozesua eta Euskal Herrian irekitako egoera berria hor daude alde batetik, eta Estatu Espainiarraren egoera kritikoa ere bai bestetik, eta beraz dudarik ez dago agertoki politikoa baldintzatuko duten faktoreak izango direla kurso politiko honen hasieran, eta hori indarrez antzemango dugula. Baina galdera da, erabakitzeko eskubidea erdigunean bai, baina nola aurrera egin, ze eredu eskaini aldiogu gure buruari, kasu honetan Euskal Herriari. Izan ere, eta aktualitateari lotuta gainera, badirudi Eskozia eta Katalunia bi eredu desberdin balira bezala agertu nahi dizkigutela, horrela iradoki zuen atzo bertan Urkullu lehendakariak berak, ez da, eta berak esan zuen nire apostua Eskoziarren eredua da, ez? Baina gure ustez hori ez da ulergarria, izan ere, egiazki ez daude hor bi eredu. Bidea bat da, bai Eskoziaren kasuan eta bai Kataluniaren kasuan ditugu bi herri, bi komunitate, beraien erabakitzeko eskubidea gauzatu egin nahi dutenak, eskubide demokratiko bat gauzatu egin nahi dutenak. Eta Kataluniarren bidea ez da Eskoziarrena bezalakoa arrazoi bakar bategatik. Espainiako estatuak ez daukalako borondaterik. Eta horren aurrean, Kataluniako gizarteak eta ordezkari politikoek aurrera egin dute. Baina ez beraiek horrela aldez aurretik nahi izan dutelako. Baizik eta Estatu Espainiarrak ez dielako beste aukerarik ematen. Beraz, Britania Handia ikusten dugu eskaintza politiko eta demokratiko bat egiten ari dela Eskoziarrentzako. Eskaintza hori da batasunean oinarritutako proiektu bat, Britania Handian jarraitzearen aldeko proiektu bat, eta beraz Britania Handiak konfrontazio demokratikoari inolako beldurrik izan gabe planteamendu politiko bat egiten du, jarraitu ezazue gurekin, hori argudiatu egiten du eta landu egiten du irabazi dezaten, eta Eskoziarren esku uzten du erabakia, ez da? Baina aldiz, Espainiako estatuak zer eskaintzen digu? Ba, eskaintzen diguna da errepresioa, oraindik orain, eta ukazioa, ezetza. Espainiar estatuak ez dauka borondate demokratikorik. Beraz, Euskal Herriak erabaki dezan, ez da posible izango Eskoziako eredua, baina ez guk nahi ez dugulako. Baizik eta Espainiar estatuak
bide horri ezetza ematen diolako, Kataluniarekin oso oso argi ikusten ari garen bezala. Orduan, hori kontutan hartuta, egoera honen aurrean, argi dago gure eredua hemen bertan finkatu beharko dugula, Euskal Herrian bizi garenon artean finkatu beharko dugula, eta gure ardura politikoa da horri bide bat eskaintzea. Erabakitze eskubidean oinarritua, eta aldarrikapen horretik haratago urrats praktikoen bidez ere gauzatuko dena, ikusten hasi ahal izango garena. Guk honi Euskal Herria eredua deitzen diogu, Euskal Herria osatzen duten herritar guztien esku eta erabakien arabera gauzatuko den eredua delako. Beraz, irailaren 6ko batzarrean, Euskal Herriak inposizioa ezetza gainditu eta herritarren borondatean oinarritutako bidea egiteari horri begirako hausnarketa ere burutuko du Euskal Herria Bilduk. Bigarren helburu edo bigarren lan ardatza ikasturte politikoari begira, aldaketa politiko eta sozialerako alternatiba bezala, urratsak eta proposamen berri eta zehatzak lantzea. Uda ondorengo edo azken aste hauetako datu makroekonomiko batzuk egia da aurrekoak baino hobeak direla, baina makroekonomiaren eremuan, sozioekonomiaren eremuan aldiz ikusten ari garelako datuak hobeak ez okerragoak direla. Prekarietatea, langabezia eta pobrezia haunditzen ari dira gure herrian, eta egoerako hobetzeko ez da ikusten inolako aztarnarik. Eta egoera horren aurrean gainera ikusten ari garena da bertako botere ekonomikoek eta haien mesedetan ari diren indar politikoek bari direla errepikatzen, hau da, krisi honetara ekarri gaituzten neurri eta errezeta berdinetan sakontzeko apostuan ikusten ditugu oraindik orain. Bai Gasteizko gobernuari eta Urkulluri dagokionean, eta baita ere Nafarroako gobernua eta Barzinari dagokionean ere. Beraz, gure jardun politikoan lehentasun osoa eskainiko diogu alor honetan egin dezakegunari, gure ardurapean dauden instituzioetan eta baita koalizioa presente dagoen gune guztietan. Hirugarren elementua Euskal Herria Bildu bera da, eta salduko dut oso labur eta grafikoki, Euskal Herria Bilduren beraren indartzea eta gorpustea urrengo ikasturte politikoaren elementu nagusietako bat izango delako gure lanean, ezta? Lau urteren bueltan urrats sakonak egin ditugu, koalizioak aurrera egin du, baina aurrera egiten jarraitu behar du, eta nola? Argi dugu lau indar politikoen batuketa gehiketatik haratago ezkerreko independentista eta soberanista gehiago, herritar gehiago baita ere proiektu honetara biltzeko aukerak eta bideak eskaini behar ditugula. Hori zor diogu gizarteari eta Euskal Herria Bilduren apostua sendotu egingo da zentzu horretan. Eta azkenengo elementua eta aurreko guztiarekin loturan jarrita da, ezin ahaztu udal eta foru hauteskunde urtea datorkigula, eta zentzu horretan Euskal Herria Bilduren eskaintza politikoa gorpustu beharko dugu, eta hori izango da ikasturteko laugarren enbor nagusi hori, ezta? Kurso hasierako batzar horrek, datorren irailaren 6koak helburu nagusi hauen arabera moldatuko du ikasturte berrirako plangintza, baina ez genuen nahi eta ez dugu nahi plangintza hau izatea goiti berakoa edo despatxu batean edo bitan egindakoa eta gero desplegatzen dena baizik eta alderantziz, ekarpenei, irekia eta herritarren parte hartzearekin ere osatua. Asmo honekin, udaran zehar ere jadanik aukera zabaldu genuen eta hor egonda eta hor dago oraindik, Euskal Herria Bilduk 2014-2015 garatuko duen plangintza honi arlo-sarlo ekarpenak egiteko aukera internet bidez. Eta, aste hauetan jaso diren hainbat ekarpen horiek bildu eta plangintza osatzen ari gara,
Eta osaketa horretarako azkenengo urratsak egingo ditugu irailaren 6an bertan. Eta beraz, aukera irekita dago, gonbidapena ere irekia da. Eta horretarako egingo duguna da Miramoneko lansaio horretan, bueno, lantaldeka antolatuko dugu lansaioa, egongo diren lantaldeak izango dira askatasun eta eskubideak, demokrazia parte hartzailea, hezkuntza, hizkuntza, osasuna, politika feminista eta arlo sozioekonomikoa. Eta beraz, batetik, gonbidapena arlo hauetan ari diren, modu desberdinetan, gizarte eragiletzan eta bar, ari diren hainbat eta hainbat emakume eta gizonei, baina baita ere parte hartzeko interesa luketen herritarrei oro har. Beraz, aukera dago lantalde hauetan izena emateko, aukera hori Euskal Herria Bilduren webgunean irekita dago jadanik, eta izen emate hori ba abian dago. Beraz, ba, Euskal Herria Bilduren atea zabalik dago, eta guztion artean osatuko dugu urrengo hilabeteetan ba, aurrera eraman beharreko, bueno, ba, navigazio karta hori edo plangintza hori.